Erropa garbitan eta nora joten ziren? Errekara. Non dau hemen? Hane, behien ametik 500 metroen girura, hor bera jatezin, erropa garbitzen. Han goizen begon zan bat. Behan goizen dure gotuzan gitxiagoa, aklaetan eta. Da horra beko errekara. Errekak egon dauz hortu aldarrik eta ametik gotik bai, aldarri bizatetauz. Ure beha, lehen nik txikitzu izan etzeak hartzezan ura. Koan burduziaz barrik ebetin eta. Etxerako? Ganaduen zatbe bai edo? Ganaduk ez, ganaduk horrein kizien, eurek bat ezin, ganaduk. Txaltxik izari motzeak entzien, beha bestiak errekara. Bai. Errekan olgetan eta ugar eta holan ibilizarie? Asko. Kangarko garrapetan behar. Orduan asko gotzen hori iztezu ya. Ja. Arrapeu eta gero jan eta ez esan? Ja, zeuek jan ez da? Arrain asko gotzen hemen errekatan. Kangarko arrankai, angilea, gizta dut zebe. Ja. Eta horri danako iten zirean? Jateko.